Los bate alkarturi zugan agatoz jauna. Zugan agatoz jauna, emaiguzu zure argi, grazia maitasuna. Entzun arren jauna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, gu kondenatzera ez, baizik salbatzera etorri zarena, erruki jauna. Jesus jauna, bihotz berritzen den bekatari bakar batengandik, zeruan poza handia izango dela esan zenuena, Kristo erruki. Jesus jauna, asko maite izan duenari, asko barkatzen diozuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun errukitsua, zure laguntzaz, zerbitzaz zaitzakete ongi eta duintasunez zeure fededunek. Egizu, joan gaitezela inolako eragozpenik gabe, zuk agindutako ondasunetara. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, ez izan zorrik inorekin, elkar maitatzeko baizik, zere lagun urkoa maite duenak betea baitu legea. Izan ere, harako ez egin adulteriorik, ez hil inor, ez ostu, ez gutiziatu, eta beste dozein agindu esaera honetan biltzen dira. Maita ezazu lagun urkoa zeure burua bezala. Lagun urkoa maite duenak ez dio gaitzik egiten, maite duenak beraz erabat betetzen du legea. Jaunak esana. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari. Zorionekoa jaunari begirune diona. Haren aginduak biziki maite dituena. Altsua izango da lurraldean haren jatorria, bedeinkatua zuzenen ondarea. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari. Ilunpean argi bezala da zuzenentzat, errukiorra, bihozbera eta zintzoa. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari, bere arazoak zuzen atontzen dituenari. Ongi doakio errukitu eta ematen duenari. Alleluia. Alleluia. Zorionekoak zuek kristau izateagatik iraintzen zaituztete. Jainkoaren espiritua aintzatsua zuen gandagoela esan nahi baitu horrek. Alleluia. Alleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, jende talde handiak zijoazen Jesusekin,
Honek, haienganau bihurturik esan zien, norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea, seme-alabak eta anai-arrebak, eta bere burua bera baino maiteago ez banau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere gurutzea hartu eta nire ondoren ez datorrena ez daiteke izan nire ikasle. Izan ere, zuetako nork dorrea egin nahi badu, eseri eta ez ditu aurretik gastua kontuak ateratzen, bukatzeko lain baote duen ikasteko, bestela zimenduak hartu ondoren ezin bukatuko balu hori ikustean barre egingo liokete denek esanez, honako hau eraikitzen hasi uan eta ezin izandik bukatu. Edota zein erregek beste baten kontra gerrara joan nahi badu, eseri eta ez du aldez aurretik begiratzen, ea 10.000 gizon aski dituen 20.000rekin kontra datorkionari aurre egiteko, eta ezetz ikusten badu, artean beste aurruti dela mandatariak bidaliko dizkio bakea eskatuz. Era berean, zuetako inor ez daiteke nire ikasle izan, dituen guztiei uko egiten ez badie. Jaunak esana, en el Evangelio de Jesucristo hoy es muy directo a la hora de llamarnos a seguirle, ¿no? Y dice clarísimamente, ¿no?, que no está dispuesto a posponer a su padre, a su madre, a sus hermanos, a sus hijos, pues no puede ser discípulo mío, ¿no? Estas palabras tan directas a veces nos sorprenden, pero son muy lógicas, ¿no? Domingo pasado escuchábamos, ¿no? Primero es el amor a Dios, sobre todo, ¿no? Y luego al prójimo como a uno mismo, ¿no? Y al final se trata de ordenar nuestra vida, ¿no? Ordenar nuestros amores. Y el amor a Dios, pues es lo primero, ¿no? Lo primero. Y ciertamente el amor a Dios no es excluyente. Dios, cuando nos pide que le amemos y que lo dejemos todo para seguirle, no excluye el que luego tengamos que amar a los demás, sino que al contrario, ¿no? Cuando ponemos a Dios en el centro de nuestra vida, cuando le amamos a Él, sobre todo, es cuando nuestra vida adquiere más capacidad para poder amar y es capaz de amar mejor y más ordenadamente a todos, ¿no? En primer lugar a nosotros mismos y luego a las personas que tenemos cerca y posteriormente a todo el mundo, ¿no? Porque si no ponemos a Dios en el centro, si no amamos a Dios sobre todo, pues posiblemente nuestro amor siempre va a ser muy egoísta, ¿no? En primer lugar pensando en nosotros mismos y utilizando a los demás para nosotros mismos, ¿no? El amor a Dios, sobre todo, es lo que de alguna manera nos descentra de nosotros y somos así capaces luego de amarnos a nosotros ordenadamente, de amar a las personas que tenemos cerca, especialmente a las que queremos, también ordenadamente y no usándolas para nosotros mismos y nuestro provecho y también al resto, ¿no? Y luego Jesucristo también hoy nos anuncia la cruz como también condición para seguirle. Pero él dice, ¿no?, el que no esté dispuesto a cargar con la cruz no puede ser discípulo mío, ¿no? Pero ciertamente esa cruz no significa ningún castigo, no significa una carga que Dios nos impone como una prueba, sino que es la condición del amor en esta vida. El que está dispuesto a amar tiene que estar dispuesto también pues, a cargar con la cruz y al sufrimiento, pero es un sufrimiento con sentido. Es una cruz gozoso, ¿no? Al final, ¿no? Es una cruz gloriosa, ¿no? Que no nos hunde, no nos aplasta, no nos destruye, no nos quita la dignidad, sino que al contrario, ¿no? Es una cruz que manifiesta nuestro verdadero amor, que expresa muy bien el amor, porque cuando uno es capaz de sufrir por los demás, está manifestando que verdaderamente ama al otro, ¿no? Por tanto, es una cruz, expresión, manifestación del amor verdadero, y es una cruz también que enamora, ¿no? Porque cuando uno ama así, pues eso atrae, ¿no? Porque amar cuando las cosas van bien, pues bueno, pues es bonito, hay que amar, ¿no? También cuando las cosas van bien, pero cuando uno ama en el sufrimiento, pues eso es algo que atrae a todos, ¿no? Dice,
sí que es amar. Bueno, pues esta es la cruz, ¿no?, a la que nos invita Jesucristo a la hora de seguirle, ¿no? Y también tenemos que ser conscientes de eso y no tener miedo por eso a la cruz. La cruz se le tiene que tener miedo cuando no caminamos con Dios, con Cristo, ¿no? Porque entonces sí que no tiene sentido y nos aplasta. Pero caminar con la cruz de Cristo, con la cruz que ya ha llevado Él por nosotros, pues es algo, pues bueno, que cuesta, pero es algo que es hermoso, es gozoso, ¿no? Y luego pone estos dos ejemplos, ¿no?, en el Evangelio de hoy, ¿no?, que también nos invita, ¿no?, el que quiera construir una casa, pues que primero empiece, ¿no?, a saber lo que va a hacer, e incluso si tiene que guerrear, un rey que tiene que guerrear con otro, que también tiene que calcular un poco cómo están las fuerzas, ¿no? Con esos dos ejemplos. Eso es una llamada también a que las cosas no las tenemos que hacer rápido y corriendo, que necesitan su discernimiento, necesitan, pues, ponerse a pensar un poquito con las consecuencias, ¿no? Es decir, en la vida, en esta vida que llevamos, muchas veces hacemos las cosas sin pensar, deprisa y corriendo, ¿no? Y no se trata de esto, ¿no? Seguir a Jesucristo no es una cosa de que se me ha ocurrido y qué sentido y de un momento a otro. No, las cosas hay que hacerlas con discernimiento, ¿no? Y el Señor nos invita también a discernir las cosas pausadamente y a verlo, ¿no?, con tranquilidad. Pues le pedimos al Señor que nos dé esta luz, pues para seguirle con esta determinación con la que a Él nos llama a seguirle. Así sea. Egin diezaiogun otoitz zenideok gizon emakume guztien ardura duen jainkoari. Jesusen espirituak sortua eta bildua den Elizaren alde, Elizartzain arduradun pastoragile eta elizkide guztion alde, eska diezaiogun jaunari. Gerrate eta gogorkeriaren ondorioz, goze eta gaitzen ondorioz, injustizia eta tratu txarren ondorioz, ezbehar eta istripuen ondorioz sufritzen ari direnen alde, eska diezaiogun jaunari. Itxasoa naiz lehorrean, mendia naiz hirian, landegietan naiz errepideetan, iritegietan naiz ikastetxeetan, eritegietan naiz ikastetxeetan, kanpoa naiz etxean lanean ari diren guztien alde, eska diezaiogun jaunari. Gure parrokia elkarteetan biltzen diren eta pastoraltzailean batean ari direnen alde, bereziki bokazio pastoraltzan ari direnen alde, eska diezaiogun jaunari. Aita ona, zure eskuetan uzten ditugu eskari hauek, zuk diguzun maitasunaren uste ona jarririk, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortua. Segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua. Segingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, zure Elizak egiten dizun sakrifizio hau izan bedi zuretzat opari garbi eta guretzat zure errukiaren iturri santu. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin
Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, iren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek oresten, eta zeure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregaitik guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, os batean kantari. Santua, diren guztien jainko jauna. Osana, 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 zeruko hienetan. Bedeinturrak bete dirauzka, Osana zeruko hienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorre. Osana, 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 zeruko Santu zera bai jauna eta diren guztiak ematen dizute behar den gorezpena, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskein dakizu. Apalki beraz jauna, eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogila hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, alondoan, Eliza harturik, bi eskerrak emanez bedeinkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, tunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen heriotza eta nekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizuguz, sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna zeure Elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun, lehenengo Maria guztiz doatzua, jainkoaren ama beti Birjinarekin, haren senar Jose Santuarekin eta apostolu eta martiri santuekin.
eta santu guztiekin. Badakigu, hauen bitartez, zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin, baketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari, Francisco gure aita santua. Josinazio gure gotzaina, gainerako gotzain eta eliz gizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona erakarri zeuregana mundu zabalean banaturi dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Egaina Epelde familiko hildakoak, Sebastian, Rafael eta Santi, Benita eta Surmendi Plaza familiko hildakoak. Eta mundu honetatik zurekin adizkide joan diren guztiak, aritzazu bihotzonez zeure zeruan, guk ere sinesten dugu, zure aintzaren sorion betea izango degula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik maiguzu pakea gure egunotan, gure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, jangoikoaren bildotza, zuk entzendezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzendezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzendezu munduko pekatua emaiguzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, hauna ni ez naiz inor zunere etxean zartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko.
jatean eman, ostasun gogoa, hobeak izateko, urari sendoa. Maiguzu jauna, ia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Maiguzu jauna, ia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Eskerrik onenak, bihotzekin jaunak, gurekin zarelako, beti guztiz dona. Maiguzu jauna, ia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Maiguzu jauna, ia jateko, bizitza indarra, zuri jarraitzeko. Egin dezagun otoitz. Jauna, jarraitu gugan zure salbamenaren egintza, hartu dugun sakramentuaz janariturik, agindutako ondasunak hartzeko zure laguntzaz presta gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean.
Arratsaldeon, errosario santua. Gurutze santo zeina egaitik, libra gaitzatzu gure joan goiko hemen. Aitare semaren espiritu santo zinen hemen. Ireki jauna nere Espainiak. Zato zene jainko. Aintza aitarita semarita espiritu santuari, graziasko ama gorde tanparatu gaitzatu orain eta beti gure eriotzak orduan, lehengo gertakari jangoiko ere semeak gizon egintzana. Gure eta zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur, Maria Graziaz bete jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Aintza aitarita semarita espiritu santuari, graziasko ama gorde tanparatu gaitzatu orain eta beti, gure eriotzak orduan, bigarrengo gertakari jangoiko Andre Maria behar lehenguzoi egintzion ikustaldia. Emaiguzu gaur egun ontako gia barkatu gure zorrak. Guk ere zordunei barkatzen digun eskero, eta ez gu tentaldira eraman baizik atera gaitzatzu gaitzetik amen. Santa Maria jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde,
orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Aintzar, Santa Maria Jangoikoaren ama regotu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Hasiera zen bezala zen, orain eta beti gizaldietan, amen. Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu, orain eta beti gure heriotzak orduan, 3. gertakaria Jangoikoaren semare jaiotza. Gure aita zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere.